Dagoeneko hainbat ikasketa ateratzen dira prozesu hauetatik, zuk esan duzun bezala prozesu konplexuak dira, harimutur askokoak, ondo zaindu beharreko hainbat harimutur, hainbat atal dituztenak, eta prozesu berritzailea da eta seguraski orain arte ez bezala egiteko modu berrietara eramaten gaituena. Hortaz, ikasketak anitzak eta askotarikoak, adibidez, prozesu hauetan fasilitazioaren garrantzitsua da, aniztasun hori inkorporatzeko eta herritar guztiei ahotsa emateko. Ikasketak baita ere prozesua beraren konplexutasunean eta diseinu aldetik ondo zaindu beharreko hainbat aspektutan, urtebete baino gehiago gabiltza honen diseinuan. Hortaz, baita ere ikasketak erakunde publikoen jarrerari dagokionean, baita ere, prozesu konpromiso batzuk hartzen dituzte, eta hortaz prozesu konplexuak dira, eta orduan hor azaleratzen dira, agian aurreikusten ez ziren beldur batzuk, inertzia batzuk, eta hori ere ikasketa bezala jasotzen dugu, baita ere, zailtasuna zenbat kostatzen zaigun, agian ohituta ez gauden ikuspegiak, edo, diskurtso nagusietan ez dauden horiek bertara ekartzea. Ikasketak baita ere, herritarrei aukera ematen zaienean, normalean denon uste dugun horren kontra, herritarrak parte hartzeko prest daudela eta ekarpen bat egin nahi dutela horrelako gaien inguruan eta batez ere gu guztioi eragiten diguten erabaki publikoen inguruan. Hortaz, ikasketa asko seguraski prozesua amaitzean gehiago areagotuko direnak.